Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur elektrizitateko ariketa bat ikusiko dugu. Ariketa honetan pilak nola batu ikusiko ditugu. Ikusten dugunez, pilak bai seriean edo bai paraleloan egon daitezke. Beraz, gu ariketa honetan ikusiko duguna izango da pilak seriean. Eta beste ariketa baten ikusiko dugu pilak paraleloan. Nola holan modu errezean, nola ikusiko genuke? Bi pila baldin baditugu, bata polo positiboa, bestea negatiboa, holan ikusiko genuke oso erraz. Zeintzuk izango liekez propietateak? Propietateak izango liekez. Intentsitatea beti konstante mantentzen da, hau da, 100 amperekoa izango da intentsitatea bi pilak serean jartzen baditugu eta tentsioak batu egingo dira. Beraz, pila honen tentsio ekibalentea 48 voltekoa izango da. Beraz, ona eramaten badugu nola izango da? Oso erreza. Imarko duguna izango da pilen tentsioak kalkulatu. Beraz, 6 gehi bat, gehi bost, ekibalentea 12 volt izango da. Beraz, oin egin dezakeguna izango da zirkuito ekibalente bat margostu, non erresistentzia 2 ohmnekoa den eta tentsioa 12 voltekoa. Oin, hau dugunez, intentsitatea kalkulatzea asko erraza da. Polo positibotik polo negatibora joango da korrentea, eta ohmen legea aplikatzen badugu, izango genuke tentsioa berdin intentsitatea bider erresistentzia, kasu honetan erresistentzia kalkulatu ahal izateko, tentsioa zati erresistentzia berdin. 12 volt zati 2 ohm, intentsitatea 6 amper. Hasieran ikusi dugunez, intentsitatea konstante mantentzen da, eta hemen bai ikusi dugu. Nola, intentsitatea zirkuitoan, zirkuito ekibalentea marrazten badugu, zirkuito osoan intentsitatea konstante mantentzen da. Beraz, hau izan da dana, mi esker ikusteagatik, eta goratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.